Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. San Sebastian eguneko ajea pasata? Espero dugu bai, deskantzatzeko aukerarik izan alduzu, Gu hementxe gaude, fresko. Eta pozpozik izan ere egun ederra da gaurkoa. Gaur urtarriak 21 besarkaden nazioarteko eguna omen da. Jendaurrean sentimenduak adierazteko dauzkagun arazoi aurre egiteko sortu omen zuen 80ko hamarkadan Michigango psikologo batek. Horrelako gauzak beti izaten dira Michiganen. Beti. Ezin dut horrela jarraitu, zaparradak berriro ere bustik gaitu, eta jada ezin jakin nola lasaitu, begiradan ezin zaitu inork garaitu. Bakit ausartak dira beldurrez salto egiten dutenak, badakizu lau gara gardoz gara gardenak, lau ez etxerako bidea aztu dutenak. Izaki sozialak garen aldetik kontaktu fisikoa behar dugu eta hurbiltasun horrek gainera mina murriztan eta antsietate eta depresio sentimentuak txikitzen lagun dezake. Hala berresten du Nature Human Behavior aldizkariaren azterlanen berrikuspen batek. Hemen doaz besarkadekin lotura duten lau ikerketa. Lehenengoa, norbere burua besarkatzeak estresaren hormonak murrizten ditu. Autobesarkadak onak dira bai Frankfurteko Goethe Unibertsitateko Aljosa Dreisner ikertzaileak hala dio bintzat. Zientzialariek 159 voluntario aztertu zituzten. Lehenengo estresatu egin zituzten pest izeneko proba batekin. Ondoren, 3 multzotan sailkatu zituzten eta listulaginak hartu zizkieten kortisol mailak neurtzeko. Besarkatuak izan zirenek estres maila askoz baxuagoa erakutsi zuten. Bakarrik bizi nahi duten entzat, zeruak ez du tokirik gu bihontzat. Eguzkiak ez du argitzen kaiola hontan izua zortza. Goazen beste ikerketa batekin. Besarkadaren iraupena garrantzitsua da umorearentzat. Pertsona gehienak ados leudeke besarkatzeak eragin positiboa duela aldartean. Apur bat hobeto sentitzen gara maite dugun pertsona batek besarkada zintzua ematen badigu. Baina zerk eragiten du besarkadek gogo aldarteari eragiten dioten moduan? Londresko Unibertsitateko Psikologia Departamentuko Anna Eldiren ikertzaileak eta bere taldeak hori aztertu zuten 45 emakumek ikertzailearen lankide bat besarkatu zuten segundu batez, 5 segundoz eta 10 segunduz, eta nola sentitzen ziren azaldu zuten. Emaitzak argiak izan ziren, 5 segundu eta 10 segunduko besarkadak segundu batekoak baino atseginagoak izan ziren. Beraz, besarkada optimoa gutxienez 5 segundu iraun behar ditu. Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusi ezaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut bidatzi, baina behin ere zaitut ahantzi. Hirugarren ikerketa. Kulturak eragina du besarkatzeko dugun moduan. Wrocławko Unibertsitateko Agnieszka Zorokowska ikertzaileak zuzendutako nazioarteko ikerketa multizentriko batean, pertsonek musu ematea edo besarkatzea bezalako harreman afektiboko portaerak erakusteko zein faktorek eragiten duten ikertu dute. Ikertzaileek 45 herrialdetako 14.000 pertsona baina gehiagoren datuak aztertu zituzten eta alde handiak topatu. Izan ere, herrialdeen artean hain kontserbadoreak ez diren eta hain erlijiosoak ez diren herrialdeetan dauden pertsonek harreman emozional handiagoa erakutsi baitzuten. Gainera, temperaturari dagokionez herrialde beroeagoetako pertsonak kontaktu emozionalagoa erakusten zuten, ziurrenik herrialde beroeago batean bizitzeak beste pertsona batzuk ezagutzeko aukera gehiago ematen duelako. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes ah.
she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gently that when she passes, each one she passes goes, ah. Oh, but he watched her so sadly. How can he tell her he loves her? Ikerketa horretan bertan ikusi zuten gizonek eta emakumeek maiztasun berarekin besarkatzen eta muxukatzen zituztela bikotekideak, baina emakumeek berriz gizonek baino maizago besarkatzen zituztela lagunak eta seme-alabak. Gainera, ikusi zuten ideologiari erreparatuta pertsona liberalek, pertsona kontserbadoreek baino gehiago besarkatzen dutela elkar. Oro har, ikerketak erakusten du faktore kulturalek eragin handia dutela pertsonek besarkatu edo besarkadak saiestu egiten dituzten jakiteko. Hala ere, banakako faktorek ere paper garrantzitsua dute gure besarkada portaeran, biak integratuz bakarrik uler daiteke besarkada bat behar bezala. Laguna hortik ez zara aspertukoa gurean gauzak jadanik ez dira lengo moduan jendea eskontzen doa normala bakotxa bere bidetik doa. Eta azken ikerketa bat, Torontoko Yorkeko Unibertsitateko Kinesiologia eta Osasun Zientzien Eskoloko Taya Rogers-Ryer ikertzaileak aztertu zuen besarkadek bizitzako fase ezberdinetan eragin psikologiko ezberdinak dituzten ala ez. Ikertzaileek 75 urteko edo gehiagoko 20.000 pertsona baino gehiagoren datuak aztertu zituzten. Eta ondorioa argi eta garbi zegoen, besarkadak maiztasunez jasotzen dituzten 75 urtetik gorako pertsonak osasuntsuago sentitzen dira. Efektu hau estatistikoki esanguratsua mantendu zen ikertzaileek eragin potentzialeko faktore asko kontrolatu ondoren, hala nola egoera zibila, ospitalaratzeak, gaixotasun kronikoak eta beste asko. Horrek, besarkaden eta osasunaren arteko lotura handia iradokitzen du. Ikerketa garrantzitsua izan zen ordurarte adinaren faktorea etzelako asko ikertu. Beraz, besarkatu zuen guraso eta aitona amonak. Egia esango izago, abenduak 19 ditu, gaur ez zaitut deitu, txiste bat musu bi pantailan, komete la vidaren bat, disfruta. Tira, besarkadak aipatu ditugu eta besarkadak aipatzen dituzten abestiak entzun ditugu, baina gaur astazkena da eta beraz musikariak ere aipatu beharko ditugu. Gaurko egunez jaio zen Lola Flores, la faraona Espainiar kopla abeslari, dantzari eta aktorea. Efemeridoi etzen uten espero entzuleok, Eta gaurko egunez ere jaio zen Emma Burton, abeslari, aktore, irrati esatari eta telebista aurkezle ingelesa. Spice Girls musika boskoteko kideetako bat. 86an hasi zuen bere bilbide diskografikoa Spice Girlsekin arrakasta eta eragin kultural handia lortuz. 2001an taldea banandu zenean bakarkako ibilbidari ekin zion. Hala ere, Spice Girls taldearekin bi itzulera bira egin dituzte. Londresko Joko Olimpikoetan bat eta taldearen 20. urte aurrenean beste bat. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Baina guk beste estilo bateko musika hitz egin nahi dugu gaur. Noir Sotxa taldea ezagutuko dugu duela hilabete atera zuten euren EP berria 4 izenekoa. Eta dokumental eder baten inguruan ariko gara, Traslagoia Noruega. Filma, mendi filmen estrenatu bazen ere, gaur emanaldi berezia izango dute Tolosan, Euskal Herrian, eskia jaiotzen ikusi zuen herrian. 1906an Norvegiako Mustad enpresako familiako kide bat bidali zuten Gipuzkoara, fabrika bat eraikitzeko leku baten bila. Javdanek Tolosa aukeratu zuen eta langile norvegiarrak Leister iritsi ziren bertara. Langile horiek eskiatzen hasi ziren elurra iritsitakoan eta euskaldunak flipatzen geratu ziren. Eta doinetatik aratago podcasta ere izango dugu gaur noski. Horrela, eman diezaiogun hasiera besarkaden mundu egunari. Entzuleok, urtarriak 21 ditu gaur eta asteazkena da. Ongietorri bigarren kafera naiz irratian zarete eta baita besarkaden tenpluan ere. Badoaz, milaka besarkada, zuen etxeetaraino edo zaudeten tokitaraino. Egunon, ongietorri!
zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egunon. Egunon. Zergatik beratzen zorpei horrekin. Irri fartxo esan duzu zuekin Eneko, eta zuekin Goiuri. Barkatu, entzuleok. Nik ora egingo izuet nire plano subjetiboaren kontakizun bat. Ezkerretara begiratu dut. Eneko, irripar bat hauan begira zai, bera orkesteko. Eneko Iturbe Otamendi egunon, berak egun esan du. Giratzen ez bezaldera Goiuri hola, zirkunstantzia horpeiarekin begira. Noski, horpeikera aldatu egiten zait. Orain bai, Goiuri Ezeizarandia egunon! Egunon! Eta izketan ari zaizuen hau eta kiloka, tonaka pazientzia duena. Inigo Asensio, Lurbide gaur bigarren kafeak 1111 du. Bai. Bat. Eta ni flipatuta nago zenbaki honekin, Gaur, besarkaden mundu eguna eta zoriontasunaren mundu eguna ere, bai, Goizeko 10:19 dira, urtarrilak 21 ditu gu hiru gara, Laister lau izateko intentzioarekin. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bai, bigarren kafean. Kidetor abestia erabakitzeko autoblokeoa. Zergatik? Dituen iruzpalo abesti hor buruan, eta hau, eta zan, jarri behar duzu ja bat. Bezala hirurak batea. Bai, hori zen soluzioa, entzuleokor gertatu diren segundo horiek nire neuronen erabaki desgaitasunagatik izan dira. Ez da normala, gauzak ez ezkiten beste asola. Egunon gaztiak diote hemendik txatean, gaur ere atzoko irratsaio bezain ona izatea espero deu, jaja, ze ongi pasa genuen, eskerrik asko indioker. Zegero, pixka bat hola, lokazti eta axola gabe jartzen garenean, hemen bronka botatzen didate. Badio dielako, ez dakit, naizela ontzia behar den tokitik eramaten ari, eta itxaso dagoenean olatu albotik ez da batera hona izaten, baina pentsa gustatu egiten zaie batzuetan, edo batzuei bintzat. Bai. Niri ere esan didate, entzule batek esan dit, atzo fugatzi jarri zenuten, zenba denbora entzun gabe. Bai. Eta pentsatu du, fugatzi entzuten duen jendea dago, hola, gertu gure inguruan, bai. Egunon, gaur eske Goierritar, a ber, gorka zesan nahi duenek, barkatu. Gaur eske Goierritar etorreko dira. Erderazko eske... Gaur eske Goierritar etorreko dira, ez dut ulertzen, gorka. Urduri dago gorka. Goierritarrak agian eskean etorreko dira. Eskean? Eskean etorreko zaizkigu Goierritarrak? Eske, ez da git, igual... Santagedan bezala? Hori bai, igual bada zerbait ez duguna ezagutzen, ez zara konturatzen ari ezkarena. Ni urduri nago, gaur nire lehen pakete iritsiko da. Ze polita, sentsazio polita dago gorka. Eta gorka oso pozik uxuek erejetarekin egindako elkarrezketarekin. Zamat jendek entzun duen, bai, nik atzo ere pixka bat entzun duen gorka. Spice Girls, nire lehen zedea izan zen, bai, epa! Eta gorkak dio, inigok besarkadak ematen dizkit, bai, egia esan, besarkada onak gainera gorka, hola pulamentuz, ez hola besoa jarri eta ez, benetan besarkatuta, pixkate gogoz. Egunon, Saba Al-Kahide. Bueno, nekane altzelai Egipton dabil, eta kaso bere lagun Egiptoarrekin bigarren kafean zuten. Badakizu bere lagun Egiptoarrei grazia egiten diela bigarren kafea ikusteak? Eta ulertzen dute zer kontatzen dugu? Ez dute ulertzen, baino, bai, nekanek azaltzen die, bere euskalduna dela, eta jartzen di irratsaio bat hor euskeraz, eta bai, eta grazia egiten die, edo gustora egoten dira. Bueno, hemendik agur bat Egiptoko nekaneren lagunentzat. Orain nekanek esango diezuei agurtzen ari dira. Nekaneren lagunentzat eta nekanerentzat. Eta nekanerentzat. Nekane da gure Kleopatra. Bai, gauza esan gure Kleopatrak igual pixkat enbidia kotxina, transmititzen digu, Bueno, urtarriaren 21 batean Egipto Nilo nola atxalde pasea guzkitan. Joan dadia harremanak egiten handik, eta egian horrela lortuko dugu irratsaio bat egitea handik. Guk irratsaio bat ez dakit nondik egingo dugula esaten dugun bakoitzean emango balizkidute 10 zentimo, dagoeneko aberasuta ginen. Dantza ederra diote hemendik, eneko ze dantza arraroa. Ui,
Zeba? Eske, a ber, niri askotan gertatzen zait, hemen azpian daudela kable batzuk, eta hoiekin estropezu egiten dutela. Zekaro, nik ere dazkat hanka handi xamarrak. Hanka luzeak edo oin handiak? Biak. Both. Biak. Eta karo, orduan, kableekin hemen askotan, trabatu egiten naiz da... Zure dantza gaitasuna mugatuta dago, bai. Eta ez da zure errua. Ez. Ingurune ez dagoelako prest, zu bezalako dantzari batentzat. Hori da. Horixe da, egia da. Bai. Nola gauden? Bai, alaxe da. Maite duten tarteari egin behar diogu lekua lehen bailen. Eta eneko iturbe bera izango da maite dutekin hasiko den lehena. Vale. Bira, nik maite dut, arropa erosera joaten naizenean, arropa bera bi aldiz erostea. Hau da, nik askotan, galtzak erosten ditudanean, ez dut bat erosten, baizik eta erosten ditut bi berdinak, gehiago erabiltzeko. Edo, aste berean, bi galtzak erabiltzen ditut, baina ematen dut galtza bakarra erabiltzen dutela. Orduan, nik teknika hori erabiltzen dut galtzekin. Eta gero baita, zapatekin erabiltzen dut, bat buskatza zaitenean, berdina erosten dutela. Nik inoiz bizitzan egin dut hau, zuk diozun hau. Eta duela gutxi pentsatu nuen, bakero hauekin oso gustora nabil, hautsiko zaizkit, rozatu iten ditut barrutik, eta azkenen, naiz eta konpontzera eraman, bigarren konponketan ja irizena momentu bat hor ez dago lan ondi konpondu zer, eta izu, lehenkoan pentsatu nuen, igual juten naiz den da eraten esaten, baduzu beste bat iguala, eta ala, saiesten dut gero bila ibili behar izatea berriz ere gustoko dudan hoi da, nien ez komplikatzen. Eta ordunik, sinpletasun hori bilatzen dut, eta hori gustatzen zait. Oso, ondo. Eneko, zehazkari ikasi ezun goiuri bezala eskusa jartzen dantzarekiko. Hoxe. Komentari gabe. Bueno, nola gauden. Komentari gabe. Goiuri, zure maite duta ere, entzon nahiko nuke? Zein da zure maite duta? Nik nire maite duta pentsatu dut, eta gero ari nintzen esaten, agian ez da proposa. Baina, kontatuko izuet eta berze iruditzen zaizuen zuei. Badakizue, duela egun batzuk, Kordoban tren istripu larria egontzela, eta 52 hildako daudela, zauritu asko, batzuk larriak, eta orduan agian hildakoen kopurua ere gora joango dela hurrengo orduetan. Eta ezakiten entzun duzen, baina atzo Katalunian rodali batek ere istripua izan zuen, eta tren gidaria hil egin da. Eta, egun gutxitan trenen hainbat istripu egon dira. Horren ondorioz gainera esan dute, Semaf makinisten sindikatuak esan du greba deituko dula, sektorean izan dako istripuen ostean. Eta, lehenik eta behin nire besarkada estuena, istripua izan dutenen familia lagun eta ingurukoei, baina horrez gain nik aipatu nahi nuen maite dudala trena. Trena bidaiatzeko modu bezala, eta pena bat didala gaur irakurri dudala, eta gainera telebista kate batean iruditu zait hori sustatzen ari zirela trenarekiko beldurra. Eta ari zirela jendearekin hizketan, zen ez orain beldurra ematen dizu trena hartzeak ez da, eta jendeak, azkeneko egunetakoaren ondorioz gaur orain tren hartu behar dut nik joateko lanera, eta egia esan, beldurra ematen dit trena hartzeak, eta pentsatu dut, ze pena, trenak hainbesterako aurrerapen asko ekarri ditu, herri askotako jendearentzat izan da, zerbait herria eraldatu duena, batzuetan kalterako, batzuetan onerako, baino, trenak trenak gauza asko albidetu ditu, eta niri trena asko gustatzen zait, bidaiatzeko modu bezala agian ez dudalako gidatzeko iturarik, naiz eta gidamaimena izan, ez dut gidatzen, agian txikitatik nik hemen eduki dudalako, tren zerbitzu bat, adibidez, ondartzara joateko, tren erabili dut, oso gaztean nintzenetik, eta orduan, badio torrelako nolabiteko kariñoa, eta pena eman dit, noski istripoen ondorioz normala dela, jendeak beldurrak edo zalantzak edukitzea, baino iruditu zait, ezakit, trenaren demonizazio bat gertatzen ari zela, eta kontuan hartu ezkero errepideetan hiltzen den jende kopurua, edo beste garraio batzuetan hiltzen den jende kopurua, beldur gehiago eman beharko liguke, autopista batean ibiltzeak, trenean ibiltzeak baino, eta aldiz ez dut ikusten
asmo hori, horrelako istripu bat gertatzen denean, jendeari beldur hori sartzeko intentzio hori ez, eta gaur iruditu zait, bazegoela, eta pena eman dit, eta orduan ere maite duta trenari eskaini nahi nion. Gero pentsatu dut, agian trenari maite dute eskaintzea, istripua egon denan, ez dela oso aproposa, baina bueno, hori ekarri nahi nuen. Pentsa, datu bat emango izut, zehatzo lagunen batekin honen inguruan eztabaidatzen eta hemen analisi asko egin daitezke ez, Garraio ministroak hartzelean duen estatu batean trengel istripu bat izateak, mantenimenduak zalantzan daudenan eta bar, izan ditzaketelako ardura politikoak eta bar, baina tira, 2000 urtetik 43 tren istripu egon dira, Espainiar estatuan, hemen zoritxarrez ego eta iparralde datuak sortzerakoan, gauzak komplikatu egiten zaizkigu, Espainiar estatuan 43 istripu. Atzo egin nuen zenbaketa gutxi gora beherakoa. 100 pertsona inguru hildira istripu horietan 2000 urtetik. 63.500 hildira errepideetan 2000 urtetik. Proportzioa oso desorekatua da, beraz, ez dago konparaziorik. Egia da gero tren istripu baten bueltan, sortzen dela alako, ez dakit, fenomeno mediatikoa, ez, eta noski orain trenaren inguruan zalantzak eta bestelakoak sortzen hariko dira, baina trena da gaur-gaurkoz ere edonon garraio sistemarik seguruena, ezta? Horrek ez esan nahi, ez denik bermatu behar azpigituren egoera ona eta zerbitzuaren kalitatea, azken urteetan ikaragarri ikusi dugu trenaren zerbitzua nola joan den kaltetzen, ziurrenik zerbitzu publikoak orokorrean ere kaltetzen ikusi ditugun moduan, baina bai, datuak oso argiak dira eta errepideak hiltzen du 100 aldiz gehiago trenak baino, beraz. Indiokarek dio, trena ona da, eharra, Renfe ez, baina trena bai, ni trena ari nintzen, gero zerbitzu gari daude, enpresa gari daude, konpainia gari daude eskaintzen dituzenak, eta horrekin arazoak izan ditzakegu, baina trena garraio bide modura, horixe ekarri nahi nuenik ona zuen gana. Josu Iztueta gortu behar dugu segituan. Josu Iztueta, egunon? Egunon. Makina bat urdu trenean pasatakoari izango zarazu. Bai, eta trentzalea naiz, datu egintzun ditut, eta nik ere hori pentsatzen dut, errepidea 1500 lagun inguru hiltzen dira urte bakoitzean, trenean asko dutxiago, treneko istripu guztiak azaltzen dira medioetan, errepideko guztiak ez, errepideen zenbaki absolutotan gehiago dira, baina erabiltzaileak ere zero askoz gehiago dira. En fin, ni trentzalea naiz eta gaur kontatzera, trena maite dut, eta gaur tren batekin lotutako historiak argiko dugu. Trena jendeak ola idea bat egin dezan, hemen Tolosa, Donostialdean norteko ferrokarrila 1875 inguruan iritsi zen, eta gure gaurko protagonista bat, norvegiar bat, Harald Mustad, etorri zen 1906an trenez, bere sorterritik, Jobiketik, eta suposatzen dut, Danimarkara barkoz pasabarko zula, gero berriz trena hartu, eta Hendaiatik irundik Donostira etorri zen, eta horaz izan, bere lantegia, beraien lantegian unirekitzeko, begiratze edo esplorazio lanetan. Eta horrazten da, eskiaren historia harri bat, jende berritzailea, ausarta, eta ilusio handia ekarri zuena ere, lanpostuak noski, izan helburua, etzan helburua eskiatzen eakustea, baina, eakutsi zuten ez, hemengoek ere ikasin zuten.
Entzuleok, egunon berriz ere, badirudi FM-tik entzuten gaituzu enok arazoak izan ditugula, zuekin bat egiteko azkeneko minutu hauetan, eskerrik asko Gorka Santestebani, adi zegoelako hor, informazio gurera larazteko, eta dagoeneko uste dute uinetan behar bezala, entzuten gaituzuela, beraz, tira, sarreratxo bat genuen prestatuta gaurko gaian murgiltzeko, Josuk ere egin duraintxe, baina kontatuko dizuegu eta segituan murgilduko gara, Norvegia, eskia, Euskal Herria, eta trena lotzen dituen historio bitxi honetan. Kontatzen ari ginen, eurena etzen tokian egotea egokitu zitzaien. Industriaren gorakada, latitude berrietan aukera berriak, Norvegiako Mustad enpresak joera zuen, bere ekoizpen lantokiak munduko leku ezberdinetan kokatzeko, eta Espainiar estatuaren iparraldean interesa izaki edo, Hego Euskal Herria aukeratu zuten, zehazki, Tolosa industria azpigitura ona zuen, lotura onak eta trenak hamarkadak zeramatzan martxan. Enpresora bideratzeko behin erabaki hartuta, hainbat Norvegiar iritsi ziren herrira. Izatez, gaur egun haien biloba eta birbiloak ere tolosarrak dira, baina euren senarekin batera ekarri zuten eskia, dena esaten hasita duela mende pasatxo, gehiagotan zuritzen zuen Tolosan eta inguruetan. Berastegi, estatuko lehen eski froga ospatzeko, leku aukeratu izateraino. Eskiarekiko maitasuna ekarri zuten eurekin eta arduz geroztik bi Tolosar mota daude. Bai, bi Tolosar mota gara. Inauteriak festa giroan bizina izaten dituztenak, eta inauterietan eskiatzera joaten direnak. Eta tira, bagaude bietara egokitu izan garenak ere, ez pentsa, denetarako maten duela bizitzak, Norvegiar industria gizon eta eskizale haien ondorengoak, gara nolabait esateko, baina kate begi horietako bat garrantzitsua izan da Josu Iztueta, eta arekin batera Kiloroni gogor heldu zioten hainbat belaunaldi. Beraz, gonbidatu dugu Josu, gaur eromen giroan dabilela, gaur Tolosan bertan dokumental edo historia kontatzen duen dokumentala, Tras la huella noruega aurkeztu eta iaia pixkat estreinatu ere egingo den, aipatu dugu, mendifilmen estreinatu zela, gaur pase berezi izango du nolabait guztiari zentzua eman zion herrian, Leidor aretoan, eta Josu Iztueta dokumental horren protagonistatako bat izateaz gain, bada historia oso ondo ezagutzen duen gizona. Askotan egokitu zitzaizun Josu, honen inguruan aritzera, iskiak jarri eta han, herrialde nordikoetan barrena ibili zinatenean, eta beste inbatetan nondik nora Tolosarraiek hasiote ziren eskiatzen eta Norvegiarren historia kontatzera egokituko zitzaizun. Bai, gehiagitan, behar bada. Bai da, histori bitxi bada, gu lekuko izan gea, ez joan da mende hasierako garen lekuko, baino bai kate luze horren kate begi izatea tokatu zaigu, ez? Eta kate begi ez lotura bezala ikusita katea, baizik eta transmisio korrea bezala ikusita. Garbi dago, bai zeozer berria iritsi zela, nik uste ulertu behar dela ere Tolosa berezi xamar bazela ordukoa, giro industriala, zezen plazara egin berria zan, gauza pixka behan duzio estadio egin zan, estatu mailako lehen estadioa zan, bazan jende emprendedorea nolabait esateko, ez, eta ez zeuden zai diputazioako gobernuen laguntzan zai, enpresariak ziren bai dirua zeukaten, baina oso berritzaileak zian, ez? Eta niztet hor, saltza horretan, iritsi zala eskizaletasuna. Gau, lantegi hori ez dugu esan, esan dezu bai, Iberiar Peninsula pixka bat, merkatua irikitzera etorri zela, baina egiten zituzten azian perrailtzek. Gerora amuak egin zituzten, arrantzako antzueloak, baina perrailtzek eta badaude garaiko katalogoak. Hain perrailtzek, jende batek ez daki zer dan perra. Hori azaldu behar nuen, ez? Perra zer dan, da perratok da zer dan, da perrak laneko animaliei o aberei jartzen zaien oinetako azkazal babeslea dolitzateke. Inork ez badaki, zaldi batek badauka, behi batek bideozka, eta orduan perratzen dira laneako animaliak. Txerrik ez dira perratzen da... Antzarrak perratzen aldira? Bai. Orduan, pentsatu da garai hartan, baserri gehienetan izango zala astoa o mandua edo behia edo dena delakoa, eta orduan milaka
animalientzat milioika perra hiltze beharko zirela. Beraz, haientzat handik ornitu ordez, Iberiar Peninsula, lantegia hemen eraikitzea pensatu zutela, oso ondo. Etorri, lantoki hori martxan jarri, lantoki hori martxan jartzeko nolabait eskulan edo jakituria norbegiar bat iritsi zen herrira, ondoren eurek erakutsi zieten Tolosarrei, edo ingurukoei, Gipuzkoarrei, eta negozioa nola gauzatu. Norbeiar batzuk bueltatu ziren euren jaioterrietara, baina batzuk hemen geratu ziren eta hortik, gaur kontatzen ari garen eta segituan aurkeztuko dugun dokumentalaren nolabait aria, Josu, eskia, elurrerako joera, bapatean Tolosan elurra bota eta eurek eskia jantzi dituzten, baina gero entzungo dugu eta dokumentalean kontatzen da nola, arotzen gana, jo behar izan zuten mende hasierako gizarte haiek, eskiak egitera, zuaitz bat bota, eta handik, xaflatzen joan zirela eskiak, eta poliki-poliki joera bat eta kultura bat sortu. Bai, segurasko, haiek ekarri zituzten bertako eskiak. Jende gehiago eskiatu nahi bazun, ez zeuzkan olako bi taula hankazpian jartzeko. Segurunago, baten bat saiatuko zala barrika zati, kurbadun barrika olakin. Gero norbaitek arotzen batek idea hartu zuen, egin zitun, hobetuko zitun batzuk. Niz eta sortuko zala zerbait berriaren bizipoza, ez? Eta esat duguna, hainbat jende baldimazekien eta hainbat jende ikasteko pres baldimazegoen, hotxasten dira gero histori politak. Kasu hontan, haiek zetozen denek eskiatze zuten herri batetik. Norvegiar askok, oinez ikaste dute elurretan eskiatzen da. Oita horrezian, inork eskiatze zuen leku batea. Hasieran jendari kosta ingo zitzaion ulertzea zertan zebiltzan. Eta pixkat igual argitzea merezi du ere bai, gaur eskian modalidade asko daude, baina jatorrizko eski ura ari deitze zitzaion eski ipartarra edo eski nordikoa. Eta eski nordikoaren barruan, jatorri antzuelako, zeuden eski jauziak eta iraupen eskia. Gerora eskiak evoluzionatu zuen eta iritsi zen eski alpino izatera. Eski alpinoa zen, nolabait, goiti bera jestearen teknika. Eta hori ere, gerora aldatu zen, eta badaude eski alpinoko probak, batzuk descenso edo jetxiera zuzenak, besteak eslalonak, gaur egun esnoua dago, tabla batekin gestea hori ez zuten haiek imaginatu ere egingo. Eta gero, eskia akrobatikoa eta eskia denetarik. Baina, nigozuk esan dezu bezala, berazteinen zen eski proba batean, jauziak ziren. Jauziek hori da. Jauziak, batzuk ondo eroritakoak eta besteak jauziak, arrasta uste zuten horietakoak. Horre, ez dakite, bideoak eta ikusten diren momentuetan ikusten da, garai hartako irudi gutxi batzuk eta badirela, eta, eskiaren teknika eta piura ere alamoduzkoa zen, materiala ere alamoduzkoa zen, elurra zapaltzeko aukerarik ere etzen, norbera jetxi bertuen, elurra zegoen tokitik nahi zuen moduan, eta dena gaur egun ezagutzen dugun eskitik oso urrun, baina oso egiazko giroan. Aizue, entzuleok, gaur dokumental hori estrenatuko da, segituan Unai Jauregi Beitiare gurekin izango dugu, bere zuzendaria, baina aurkezteko, bere lana aurkeztea baina gauza berik ez da. Hauxe da, gaur Tolosako Leidor aretoan izango den emanaldiaren, dokumentalaren trailerra. Utzi da zue segundu bat, behar bezala jarre dezakedan, nahi zelakoari lortzen horremai. Ikusten dut Aitona eta bere lagunak oso ondo pasatzen zutela. 1900 hasieran eskiatzen, kotxeakin Tolosatik Beraztegira junda oso ondo pasatzen zuten. Daukate felizidade aurpegi bat, baina izugarria. Llevo muchísimo tiempo comentando deporte de montaña y esquí. Para mí es una sorpresa descubrir que Tolosa es la cuna del esquí. Tolosarrek Norvegiar haiek ikusi zituztenean, eski batzuk hartu eta eski gainean, ni ia ziur nago pentsatuko zutela, baina hauek erotuta daude.
Cuando vinieron los noruegos aquí, eligieron Tolosa porque veían que era un centro neurálgico muy bueno de comunicaciones para España. Haiek etorri izana ez da gure meritua. Guk egin duguna gure erabakien arabera bai. Gure esku zer dago, entrenatzea. Ezin badugu elurretara joan, pues roleski egingo dugu. Ezin dugu elurretara joan, pues korrika, gimnasio. Preparados, ya! En 5 Olimpiadas ha habido participación de Tolosa. Es un hecho pues rarísimo. Pongo el ejemplo de, pues es como un surfista de Albacete, ¿no? Yo cuando os explico que soy de Tolosa, ¿no? Cerca de San Sebastián, un poco para que se entienda, les sorprende, ¿no? Que viva a 2 horas de la nieve y tenga ese nivel, esa pasión por el esquí de fondo. El esquí en Noruega, más que un deporte, es una forma de vida. Tú sueñas, ¿no? Tú te pasas el verano soñando que vas a ir a esquiar en el invierno y bueno, soñar. Una persona que sueña es una persona feliz normalmente. Txiki plaza sentzuten ari ginen, berek ere badaki zerbait kate begi hori izatetik eta hainbat belaunaldiekiko eskiaren pasio hori transmititzetik. Ziurrenik bai Euskal Herrian eta baita Espainiar estatuan ziurrenik ez iraupen eskiak izan duen eskiatzailerik onenaren irakasle izan zelako Txiki plaza, Imanol Rojori buruz ari gara. 3 Olinpiar Jokotan aritu da. Zoritxarrez, atzo zerrenda ofizialak atera zituen Espainiako Federazioak eta Imanol Rojok ezingo du, bere 4. Olinpiar Jokoak Milano Cortina de Ampezzoko Olinpiar Jokotan osatzearen amets hori bete, tartean eta beste egun baterako emango luke zenolako harremanak eta zenolako interesak izan diren, ez, Espainiako Eski Federazioaren baitan, baina tira Imanol Rojo bada erreferente oso bat eta ari ere egokitu zaio askotan kontatzea, Norvegiarren historia ura, baina Norvegiarren historia horri heldu eta ura dokumentale sendo eta eder batean kontatzeko aposto egin zuena, gurekin dugu Unai Jauregi Beiti, egunon eta barkatu, egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Unai. Egunon, kaixo, egunon. Eskerrik asko. Bueno, ez duzu erronka makala, etzen nuen erronka makala hartu hain zuzen ere, alako historia luze, ardatz mordo, adaxkan mordo dituena kontatzeko, baina ondu duzu, dokumental puxka. Konta iguzu lehenik da behin nondi jaiozitza izun, Tolosarron eta Norvegiarren historia kontatzeko, ez dakit, grin edo gogori. Guk, lan egiten dugu produktora batean, digitalen, eta egiten genuen historias abokados, Euskal Herrian zehar. Eta, bukatu dugu programa bat beraztegin, Susana Iturralde Kildalekin, eta Kildal hori, Norvegiaren izen hori, asko harritu du nintzen, eta nola zegoen lotuta Norvegiarrekin, eskiarekin, eta hain hurbil bizitzen. Eta ez nekien ezerez hori buruz, eta zegoen igual pizkate oso interesantean niretzako, eta hau hasi izan 5 inguru, 5 urte barru, eta hor zegoen ideia hori, dokumental hori egiten, baina ez nekien zelan zegoen historia lotuta, bere iraupena, gero deskubritu dute irudi asko zeukala, batez ere argazkiak eta dana, eta gero ja lotu egin dugu pizkat histori hori. Hasi eta buka, ze iritsi da, dokumental bat estrenatzeak suposatzen du,
bide luze bati zentzu ematea, eta uste dut zuzendari bezala dokumental batek ere aldatu egiten zaituela, zenbat bizipen, zenbat elkarrezketa, zenbat jenderekin egon zareten, gaur aipatzen ari gara, ez, Leidor Antzokian emitituko den dokumental hori, Tolosan emitituko den dokumental hori osatzerakoan unai, bost urte aipatu dituzu, akaso zu ere beste bat bazara ja? Igual bai. Bueno, esan behar dute, egia esateko, badago liburu oso on bat, eta dana oso ondo azalduta dagoen liburu bat, Pako Tudurik egin duena, eta berak kontatuzun Eski Tolosano, Klub Eski Tolosanoren historia. Klub Eski Tolosano, hasi zen 1908an, bederatzian, eta egin zuten bere kluba, parte hartzeko txapelketa baten, parte hartzeko, eta ja, berak egin zuen lan ederra eta lan oso zehatza, eta nik hartu dut bere liburua, eta jarraitu dut historiarekin. Eta ez da esan oso raza, baina esan oso polita, batez ere oso polita. Hainbat eta hainbat protagonista, hori ere, ez dakit, momentu batean orekatu behar izan da unai, ze batetik senide direnak, entzun dugu lehen horre trailerrean bertan Anate bera izketan, badira, aipatzen genuen bezala pixkat kate begio izan direnak, ez? Gerora, eskiaren pasio hori mundura datu dutenak, aipatu dugu Imanol Rojo, belaunaldi askoz gazteago bat, oso itxaso zabala zegoen arrantzan hasteko eta ez dakit erabakiak hartzeko ere erresa izan den nondik noratira guzti hau kontatzeko. Bazan oso zaila, pertsonaiak kendu, pertsonaiak ez grabatu edo ez elkarrizketak egin, baina aukeratu behar duzu, ezta? Eta, bueno, gure ardura zen, gauzak ondo azaldu, eta igual, naiz eta gauzak kendu, nola ez, baina gauzak ondo azaldu, eta belaunaldi bakoitza igual pixkat hartu. Ez dakite ondo atera dan, ez? Baina behintzat dago askoz, kariño askoz eginda, eta ni uste dut oso ondo ulertzen da Tolosaren eskiaren historia. Aizu, gaur nolabait historia hau jaio zen herrian izango da proiektzio hori, Tolosako Leidor Antzokian, herria bera pixkat hankaz gora jarri duen proiektzio bat ere badela, guk Tolosatik egiten dugu irratxa joa naiz irratian, eta gutako asko ere tolosarrak gara, ezagutzen dugu ondo zer bizi den hemen ordu hobetan, baina, aizu, mendifilmen ere estrenatu zenuten, eta bertan lehen feedbackak, lehenengo sentsazioak, ere jasoko zenituzten, ze sentsazio eman dizu lehenengo erakuste horrek? Nik uste dute sentsazio oso ona zen. Nik uste dute historia txikiak, baina bitxiak, oso handiak dira. Eta historia hau niretzako ez da batez ere txikia, baina itxia moten du. Eta gero kontatzerakoan, jendeak ulertzen du ze zaila da herri baten Tolosan adibidez bizitzean eta eskiatu mendira joan. Gero kotxez 1906an, gero belaunaldiak transmisio hori pasatu. Da oso bitxia, oso espeziala, eta nik uste dut jendeak ulertu du ze zaila dan pasio hori transmititzea. Ez dakit. Josu, zuk dokumentala ikusteko aukera izan duzu dira? Bai, Bilbon ikusi nun mendifilmen estrenoan. Eta ze konta dizaiokegu entzuleari dokumentalaren inguruan? Bueno, batzuntzat historia ezaguna da, beste batzuntzat berria. Ni tartetxo batean azaltzen naiz. Norberak ikusten duen zerbait juzgatzea norbera bertan azaltzen denean ez da oso erraza izaten. Nik uste oso ondo kontatuta dagoela. Esan du, unaik, batzutan zaila da, gauza kentzea, eranztea
gehitzea errezagoa da, gauza kentzea baino, baina nik uste oso ondo kontatuta dagoela lehen eskilari haien gandik hasi eta gaur egungo Imanol Rojo litzateke pixkat, esan duzun bezala, joko olimpikotik kanpo geratu dena, baina badago, geroa ere badago. Egonda iragana eta badago geroa, naiz eta krisi txiki bat ere badagoen, gaurko gazteak kirol aukera ikaragarri daukatelako, eta justu eskia da elkarte baten edo gurasoen babesa behar dezu. Igerilekura juntzaitezke beste batzukin, ez dakitzen baino, elurretara norbetek eraman behar zaitu. Pentsa, aipatu dugu Imanol Rojo ez dela Olimpiar Joko hauetan izango, Milano Cortinadan Petzo, nik pena handi zartu dute, uste dudalako Euskal kirolari honenetakoa dela historian, Imanol Rojok lortu duena oso nekez konta daiteke Olimpiar kirolean, eta are gutxiago, aipatzen ari garen berezitasun hauekin, elurretik urrun, kultura, eski kultura, oso murritza izan duen herri batetik, Euskal Herritik, eta abiatuta, baina pentsa eraginak zer diren, ze Olimpiar Jokotan iraupen eskian Euskaldun bat izango dugu, Manes Salsamendi izango da bertan, bera Brasildar Euskalduna, ama eta aita bat Euskalduna, bestea Brasildarra ditu, berak Izaban ikasi zuen eskiatzen, baina Izaban eskiatzeak ere badauka Norbeiar haiekin lotura noski, eta Tolosan sortu zen kultura, eski kultura horrekin lotura, beraz nolabait katebegi kontzeptu horrekin jolasean genbiltzala, uste dute garrantzitsua dela aipatzea. Imanol Rojo ez dela Olimpiar Jokotan egongo, baina askoz belaunaldi gazteago batek nolabait Norbeiarrek ekarri zuten eski hori eramango duela, odolean Brasildar odola eukita eta oso historia ederra kontatzeko moduan gainera, egongo dela Olimpiar Jokotan, ez? Eta uste dut, nolabait dokumentalaren muinean erori badagoela, ez? Katea, transmisioa, batetik bestera iritsi diren jakituri hauek, eta nolabait, ona mende hasieran iritsi zen kirolark jarraitzen duela Euskal Herrian, ez diozu? Bai, eta hori, haintxe honean entorrela topatu dut, Imanolen aita. Espero zuten zerbaite, baina beti konfirmatzea izutenean disgustoa hartzen da, txikixeagoa, mentalizatu balmazode, baina baita ere. Eta, besan beharko dugu ere, agian hau entzuten ari da norbaitek esango, Tolosalde igual gertuatuko naiz, zoritxarrez, zorionez, irapenak bukatu egin dira, lehenko lau bate izaten egon sold out oain modan dago, baina kasu hontan gratis out zen, oparitite baizian gomidapenak, eta jende asko geratu denez, pentsatu dugu seguraski, errepikatzea beste emanaldi bat egin beharko dela, ez egit otsailean edola. Txarra litzateke jendea ikusi ezinik geratzea, pena delako, batzuko ikusiko dute, eta zinean egon ez zon sagerarik. Ea hoiei beste aukera bat ematen diegun. Tolosan eo beste herri batzutan ere. Eta beste doan haut bat egiteko moduan garen. Askotan, bigarren eman lalioek izaten dira pixkat arriskutsuak, baina uste dut, gaur ikusiko denak ahozago sortuko duena Josu, potola izango dela, eta horrek ziurrenik bigarren eman lalio horren arrakasta ere ekarriko duela. Izan da. Unai, lehen aipatu dut ez, eta Josuri aipatzen nion, herrian, nolabait honek sortu duen arrabotxa, egia da Tolosa oso herri kirolzale ekintzailea, Josuk aipatu duen ez, mende hasieratik alakoxea zela, oso herri bidaiaria, hor ziurrenik Josu Iztuetaren belaunaldi horrek ardura eta erru gehiago izango du gainera, eta uste dut, gaur Josu Leidorren biziko denak baduela pixkat herri nortasunaren eta herrian nola pixua handia duen gertakari baten usaina, ez? Ez diotu nahi presioa jarri gainean, baina uste dut hau ere esan beharra dagoela, ez? Unai urduia, azken boladan. Ikarrizko presioa dago ez, Unai, esango Juri? Arrisko ikusten diot gaurko emanaldiari. Zergatik? Iruditzen zaidalako hemendik aurrera jendea hasiko dela eskiatzen gorbatarekin eta gonarekin. Dokumentalean agertzen diren argazkietan bezala. Horietako batzuk ikusten ari gara, streamingez jarraitzen gaituzunek ikusten dituzue, artxibo bilaketa lan ikaragarria egin duzue, neurri handi batean aipatu dugu ere Francisco Tuduri bera, eta Paco Tuduri eta horren arduradun badira, baina zorionez, artxibatekit desente unai, egonda gordeta, eta uste dut hori ere garrantzitsua dela, ez? Bai, hori da oso garrantzitsua, nola aintzindariak ziren aberatzak, eta burguesia eta dana, beraiek zeukaten kamarak, argazki kamarak,
bere garaian zan oso arraroa, eta argazki pilo atera zituen, eta igual 5.000 inguru argazki ikusi nituen, eta ez bakarrik elurrezko argazkiak, baina bere bizipen argazkiak oso politak eta oso bereziak dira, bai. Nola igual Polikarpo Elósegui edo Isaac López Mendizabalek zeukaten argazki artxibo oso handia, eta gainera irekia. Eta hau oso garrantzitsua da, bai. Oso garrantzitsua, entzuleo gaur arratsaleko 7 Tolosako Leidor aretoan, Tras la huella Noruega Unai Jauregi Beitiak zuzendu duen dokumentala, benetan kirol dokumentaletik baduena, antropologia dokumentaletik baduena, historia dokumentaletik baduena, eta nolabait herrien arteko harreman eta nortasunen arteko nahasketetaz ere, baitz egiten duen dokumentala ikusteko aukera izango da. Aipatu dugu sarrerarik edo gonbidapenik doako izango delako ez dela geratzen, horrek esan nahi du, ia 900 lagun izango direla gaur aretoan pelikula ikusten, handia da Leidor aretoa askotan gehiegi, baina batzuetan, horrelakoetan txikire geratzeko arriskua izaten du. Emanaldi berriak ere izango dira, pentsatzen dute Unai bestelako herrietara eta Mendifilm jaialdiaren baitan ere dokumentalak dagoeneko distribuzioa iaia martxan izango duela, ezta? Bai, eta gainera hitz egiten ari gara EITB-rekin, beraiek eskegituko dute dokumentala primeran plataforman, eta bai bere ETB baten eta ETB bin. Eta gero gabiz egiten pizkate dokumental motzagoa, nola dira 76 minutu, eskoletarako. Ordu bete dokumental bat eskoletarako, zelan ikusten dan. Eta gero Menditurren, Mendifilmen bueltan ematen duen dokumentalak, bai izango da hor, baina ez dakite noiz edo non jarriko dute. Unai Jauregi Beitia, mila esker gaur guretzat eta hartzeagatik, gero egingo duzu Tolosarako bidaia hori, eta espero dut gaurko emanaldia behar bezala gozatzea, eta Tolosako jendearekin, bizirik ateratzea gaurkotik handia izango delako, baina uste dute ederra ere bai. Mila esker eta zorionak. Josu Iztu eta zure agur esan behar dizugu, gainera, gutxitan ikusten dut Josu Iztu eta estresatuta, baina gaur gauza asko dauzka egiteko Josu Iztu eta aurrera tatzera, lehengo izan bidali niretzatetzen audio bat, eski hauek besteak ez dakiz zer, erotu beharrean dabil, Josu, hartu arnasa, Bai. Leko kerrotan izan du. Bueno, enkargoren bat egin behar balima da, deituta hasiko gara gu ere laguntzeko pres gaude, baina erotu gabe. Eskerrik asko, Josu. Entzuleok hause kontatu nahi genizuen historioa, entzule batek idatzi dugu, ez? Zein interesgarria eskiaren historia eta zeirudi zoragarriak, eskiak, kotxeak, jantziak, eta zenbat bigote gizonezkoetan karkarre barre egiten du. Egia da bigote asko ikusi ditugula hortxe irudietan, eta asko ikusiko dituztela entzulek, gaur hurbiltzen direnen artean. Esan da bezala, gonbidapenik ez da geratzen, baina Tras la huella Noruega dokumental honek, hizkuntza anitza den dokumental honek esango du, euskeraz, gazteleraz, eta bestelako hizkuntzetan ere egiten du bere bidea, eta ikusgai izango da etorkizunean, beraz, badagoeneko guk hemen gure amutxua bota dizuegu, baina ezin gaur ikusi dokumentala. Segituan izango gara, estudio zentraletan, ez Bilboko estudioetan, azken ordukoari heltzeko entzuleo. Aurrera goaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia.
Entzulio goizeko 11:02 pasatxo, bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila. Itxaso Leon, egunon? Egunon, bai, azken ordukoaren baitan, kontatuko dugu suntsipen eta desplazamendu masibo artean urtea bete duela Zisjordania iparraldeko setio israeldarrak. Israelgo armadak oraindik ez du Jeningo errefuxiatu esparrua utzi, 2025 urtarrilaren 21 duela urte bete, bertan edatzen hasi zen bertako biztanle guztiak handik kanporatuz. Ondoren Tulkarem eta Nur Shams errefuxiatu esparruetan jarraitu zuen nagusiki eta hoietatik ere ez da atera. Nazio Batuen erakundeko gai humanitarioak koordinatzeko bulegoaren arabera, 32.000 errefuxiatu palestinar euren etxeetatik kanpo egotera behartuta daude. Operazio hori Israelek Palestinan 2 hamarkadatan izan duen luzeena da, bigarren intifadatik hain zuzen ere. Bulego horrek berak uztailean jakinarazi zuenez, ordura arte eremu hoietako 74 biztanle, emakumeak eta haurrak barne, Israelen suaren ondorioz hil ziren eta 130 inguru dronen erasoen ondorioz. Israelgo armadak Jenin bezalako errefuxiatu esparruen aurka egindako erasoa justifikatu du, izan ere Jenin erresistentzia armatu palestinarraren gotorleku historikoa da eta bere garaian Hamas eta Jihad Islamikoa bertan zirela terroristen abitzat zituen Israelek. 2023ko urriaren 7an gertatutakoaren ondoren etorkizuneko eraso terroristak prebenitzea bilatzen dutela argudiatu du. Israelgo defentsa ministroak finantzaketarekin, armamentuarekin eta Irandik datozen jarraibideekin eraikitako terrorismo gunetzat jo zituen. Eta aipatuko dugu ere duela ordubete kontatu dizuegu, trenbideetako makinisten Espainiako sindikatuak greba deitu duela sektorean sarearen segurtasuna eta fidagarritasuna bermatzeko berriki izandako istripuen ostean. Gutxienez 43 pertsona hil dira, tartean 3 makinista. Adamuzen 42 hildako eta Jelidan hildako bat utzi duzten istripuen ondoren Semafek ohar batean aurreratu du protesta hori makinistek estatuko trenbide sarearen egoera zuzentzeko eskatutako hasierako neurrien barruan dagoela. Eta amaitzeko ohartarazpen bat edo informazio praktikoan iruzkin bat, lakuak abisu hori aktibatu duela asteazken honetan Bizkaian eta Gipuzkoan, hego-mendebaldeko 129 kilometro ordukorainoko haize bolada gogorren ondorioz, beraz kontuz haizearekin, errepideak lasai ditugu, baina horrek ere arazoak eragin litzake eta arreta eskatuko dugu, hementxe utziko dugu, jarraituko dugu honen berri ematen 12etan. Eskerrik asko Itxaso Leon, guke aurrera egingo dugu segituan, eta eguerdiko 12etan informazio gehiago eskeniko dizuegu hementxe, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa aspaldi entzun gabe nuen, baina garai batean izugarri baitatzen nuen Jack Johnson izango da. Bere Better Together kantua ekarri nahi izan dizuet, halako ariketa bat bezalaxi gogoan dut oraindik disko hori hau nola erosi nuen, diskoak dendara joan eta erosten ziren garai eder horietan. Eta Jack Johnsonen inguruan zer esan, ibilbide luzea duen artista da, esango nuke surf kulturan ere oso ezaguna dela, eta bere garaian Better Together hau bere baitan zuen diskoak mundu mailan ezagun egin zuela, esango nuke. Kantu hau izugarri maite dut, izan ere maitasunaren aldarri berezi bat iruditzen zait, egunerokotasunean gainera, eta oso tonu optimista eta erlajatua duela iruditzen zait. Bera surflaria da, eta ez dakit, hau esateak gehiago ote den, baina nabari da kantuan halako bizitza lasai eta kontziente bat duela, eta oso minimalista da. Gainera niri asko gustatzen zaidan bezala musika eta kantua bereziki, berak egiten duen musika eta kantua bereziki, eta orduan bere mezu simplea iruditzen zait asko indartzen dela. Egia da 2000 urte inguruan
ere serki moduko bat izan zela bai kantu hau eta diskonek zituen beste hainbat ere, eta ona ekarri nahi izan dizuet gaur lehen gomendio gisa. Beraz, hemen duzue Jack Johnsonen Better Together. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. And our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least, for most of the questions in my heart. Like, why are we here and where do we go? And how come it's so hard? It's not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars and we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Moments just might find their way into my dreams tonight, but I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. For tomorrow night you see that they'll be gone too. Too many things I have to do, but if all of these dreams might find their way into my day-to-day scene, I'd be under the impression I was somewhere in between, with only two, just me and you. Not so many things we got to do, or places we got to be. We'll sit beneath the mango tree now. Yeah, it's always better when we're together. We're somewhere in between together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. I believe in memories, they look so pretty when I sleep. Hey, now and when I wake up, you look so pretty, sleeping next to me. But there is not enough time, and there is no song I could sing, and there is no combination of words I could say, but I will still tell you one thing, we're better together. Hortzentzun dugu Jack Johnsonen Better Together kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Donovanen Catch the Wind izango da. Ezagutzen ez duzuenentzat, Donovan folk britaniarko artista, ez dakit nola esan, handia izan zen, klabea esan behar nuen, 60. hamarkadan, eta nola ez Bob Dylanen eraginpean kantatu eta sortu zuen, baina arekin alderatuta esango nuke estilo suabeago edo poetikoago bat erarazten zuela Donovanek. Gaur aukeratu dudan kantua, Catch the Wind honek, garai hartako barnera begiratzeko joera jarraitzen du, ez dakit nola esan, bilatze pertsonal edo sentsibilitate romantiko hori agirian uzten du, eta beste behin kantu honek maitasun idealizatu bati hitz egiten dio, eta hau espresatzeko zailtasunari ez, hau ere musikalki oso simplea da, simplea dio da, zentzu honean diot, nola ez, izan ere gitarra akustiko bat, eta hauskor bat besterik ez ditugu entzungo, eta honek nola ez, intimitate hori askozaz indartsuago sentiarazten du ez. Gainera, maila pertsonalean Donovanek egin zuen
Donovanek eta beste askok egin zuten garai hartako popak eukizuen alako bihurgune moduko bat gai pertsonalagoak tratatzeko ez da, eta hau horren adibide argia da. 60. hamarkadan eman zen joera horren adibide garbia da. Beraz, ea gustoko duzuen nire bigarren gomendioa, Donovanen Catch the Wind kantua. In the chilly hours and minutes of uncertainty, I want to be in the warm heart of your love and mine, to feel you all around me and to take your hand along the sand. But I may as well try and catch the wind. When sundown pales the sky, I want to hide a while behind your smile, and everywhere I'd look, your eyes would find. For me to love you now would be the sweetest thing, 'twould make me sing. But I may as well try and catch the wind. When rain has hung the leaves with tears, I want you near to kill my fears, to help me to leave all my blues behind. For standing in your heart is where I want to be and long to be. But I may as well try and catch the wind. Try and catch the wind. Hortxe entzun dugu Donovanen Catch the Wind kantu puska. Aste honetako 3. gomendioan Sandy Deniren Who Knows Where the Time Goes kantua ekarri nahi izan dizuet. Hain zuzen ere, zuzenean egin zuen aktuazio batena. Sandy Denny ere folk britainiarreko, gaur Britainian gaude ikusten duzu, folk britainiarreko figura izugarria izan zen, izugarri izko garrantzia ukizuen artista, eta esango genuke, akaso folkaren barruan eragilea handienetariko bat. Gaurkoan ekarri dizuen kantu hau berak idatzi zuen, eta izenburuak dioen bezala denboraren igarotzearen inguruko hausnarketa bada, denborak ekartzen dituen galerak onartzearen inguruko kantu bat dela esango genuke, oso tono melankolikoa du, badu folk tradizionaletik, baina sentsibilitate edo ikuspuntu modernoa ere nabari zaio Sandy Denny kantu honetan. Gainera, esango nuke interpretazio hau izugarria dela, hori gustatu zait, eta horregatik ekarri dizuet zuzeneko hau, delikatua da, baina indarra dario, eta klasiko batean bihurtu dela esan genezake, helarazten duen ere unibertsalitate horrengatik, ez? Denok identifikatu gaitezke denboraren igarotze horrekin, beraz indarra handia du berriz ere. Sandy Deniren Who Knows Where the Time Goes. Hementxe duzue.
across the evening sky. All the birds are leaving, but how can they know it's time for them to go? For the winter fire, I shall still be dreaming. I do not count the time. For who knows where the time goes? Who knows where the time goes? Sad deserted shore, your fickle friends are leaving. But then, you know, it's time for them to go. But I shall still be here. I have no thought of leaving. I have no thought of time. Oh, who knows where the time goes? Who knows where the time and I am not alone. While my love is near me, and I know it shall be so, till it's time to go. Come the storms of winter, and then the birds in spring again. I do not fear the time. For who knows how my love grows, and who knows where the time Hortxe entzun dugu Sandy Deniren Who Knows Where the Time Goes
kantu puska. Aste honetako azken gomendio gisa, uste dut hau errepikatu egingo dela, lehenago ere erakutsi dizuet, baina izugarri entzun dudan kantu bada, azken asteetan, eta gaur asteari amaiera emateko ekarri nahi izan dizuet. Stephen Wilson Jr.ek egiten duen Stand By Me, Ben Ekingen kantu tzarraren bertsio bada, baina beste interpretazio bat egiten du, akustiko bihurtzen du, indarra ematen dio, eta beste hau normalean entzuten dugun lasaitasun horretatik atera, eta iruditzen zait izugarrizko interpretazioa dela, izugarrizko indarra ematen diola, eta ona ekarri nahi izan dizuet, astea indarrez bukatzeko eta datorrenari gogoz ekiteko. Esan Stephen Wilson Jr. Estatu Batuetako kantautorea dela, folka eta rockan hasten dituela, folka alternatiboa, eta izugarrizko ahotsa duela, tipo berezia da, hau ere zuzeneko kantua da, eta ikusiko duzue, normalean Stand By Me entzun dugun tesitura horretatik nola ateratzen duen, eta nola daraman indarraz beteriko ertz horretara, ez? Beraz, asteari agur esateko, Stephen Wilson Jr.ren Stand By Me-ren bertsioa. Entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi eta zaindu zaitezte. Aio! Has come and all the land is dark and the moon is the only light you ever see. No, I won't be afraid. No, I won't shed a single tear. Just as long as you, just as long as you stand by. If that sky that we look upon should ever tumble and fall, if those mountains, they ever crumble into their sea, into their sea. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long won't you stand by me? Won't you stand by me? Hey, won't you? Hey, won't you? Won't you stand by me?
Band bigarren kafea. Beautiful past, forgettable dreams. This wonderful year to leave a trace that made us better. We'll learn to live. Soinu bat, estilo bat, bizitzeko modu bat. Soinu bat, estilo bat, deskubritzeko ilusio bat. Horixe dakar Noir Sotxa taldeak gaur bigarren kafera. Eta horrekin, gonbite bat, sentitzen duzuna adierazten saiatu. Saiatu, zintzoa izaten. Bai, badakigu, ez da erraza zure burua onartzea, baina entzun zure barneko ahotsa, lortu duzuna balioan jarri, lortutakoaz, harro egon. Egindakoaz harro egoteko moduan daude Noir Sotxako taldekideak. 2017an sortu zuten taldea, eta lehen EP baten ondoren, estudiora itzultzea erabaki zuten 2024an. Duela hilabete gutxi gorabehera argitaratu zuten 4 Noir Sotxaren EP berria, 4 kantuz osatua. Eta gaur gurean ditugu lanaz aritzeko. Laukotean hariko zaizkigu entrevista akustiko honetan, laukotean jotzen ze entrevistara bi animatu zaizkigu eta euren arteko borroka eta liskarra ere ezin ukatu entzuleo, baina egun honetan ongietorri izango dugu Joseba eta Xabiri, ongietorri, mutilak. Egunon. Urbildu mikrotara beldurrik gabe. Egunon. Bueno, bikote, Noir Sotxa, hori bili gara, nola oskatu behartzen taldearen izena, hori bili gara, taldeak urte batzuk izan bai, baina nolabait entzuten ari garen Noir Sotxaren bigarren lan hau badela nolabait berpiste bat. Bueno, honen guztiaren inguruan hitz egingo dugu, baina izenaren inguruan ere hasi nahi dugu hizketan nondi dator, eskatzue biok taldearen hasieratik zaudete eta nondi datorren taldearen izena bera? Bueno, hau pasatu zen, jotzen hasi ginenen, kontzertu bat atea zitzaigun eta guain dio izena eta jartzeko genden, Jazpanako ura 2019 zakin doiz izan zen. Eta orduan korrika eta presaka hasi ginen izen baten bila eta holaxe atea zen, kontu edator, gure gitarrista gaur jagukin jotzeztonak, baina harrek ekarri zon kontu daula idazle estatu batuar bat, dala John Keinin izena daukena, eta harrek egin zon hiztegi bat, sentimenduak, definizioa ez dauketen sentimenduentzako pixkat hori definitzeko. Eta Sotxa horrek esan nahi dona da, norbeak sentitzen duen vulnerabilidadea, zaurgarritasuna besteekiko. Eta besteak ikusten dituzunen sendo eta gauzak garbi dauzkenak eta zu oso txiki eta sentitzen zela. Sentimendu hori, danak nik pasatu izan dut, horri Sotxa deitu zion, eta guk, gustatu zaigun termin hori, eta oinarri bezala hartu gendun izeneako. Eta nuak, sentimendu igual beltza izan daike, batzutan, eta hortik piskatola luze kontua, baina hoxe da. Eta hola xegetu zen, da horrekin gare. Ze interesgarria. Bueno, Xabik azaldu digu pixkan nondi atorren izen hau, eta izenaren atzean dagoen mami osoa, baina aipatzen genuen, Joseba, badirela urte batzuk taldea sortu zenutela, askorentzat izan daiteke nahiko talde ez ezagun edo berria, urte hauetan lan bat atera bai, kontzertu batzuk eman bai, taldea pixka bat bir sortu, kide batzuk joan, beste batzuk etorri, eta batez ere sonoroki lan honek aurrekoarekin sortzen duela alako aldaketa bat, edo, nolabait garapen bat, ez? Bazatozte Noir Sotxa 2.0 moduko batean edo. Esan dezakegu. Bai, esan dezakegu baietz. Xabik esan duen bezala Josebak taldea utzi zon, gitar jolek, eta aurreko fase hortan gitarrak oso garrantzia handia zeukan eta oso presente zeren eta Joseba juntzanen, pentsagundu momentu ez zala beste kolore bat ematea soinuari, ez? Eta experimentatzen da hasi ginen, elektronika gehiago sartzen da hola, eta hau da emaitza. Batez ere, aurreneko diskoa grabatu gendunen,
Ibanek entziun grabaketa eta produkzioa, eta behin aurreneko disko hori grabatu ondoren, ja hasi izan taldeekin batea, hasieran bakarrik zuzeneako hortako, baina gero ja proiektuen barne sartu zen, eta bere estudioan ensaiatze horrek baitare lagundu diu, gero erreztasun hori produkzioa eta pixkat hori eukideu eskutik guk abestik eta utzi izan ditu pixkat irikita gero ja grabaketa produkzion esku gehiago sartzeko helburu ezalako pixkat gehiago landu abestik ez zuzeneko hortan atzetik nola esaten produkzio hortan bai. Bueno, Iban aipatu zu, Iban Martin Lemina, Pitxi Jouk, Lemi River, beste bat proiektutan aritutakoa, gaur hemen ere izango dena, eta bere estudioan ere hainbat talderekin, ekoizpen, eta bestelako lan horiek egin dituen, eta pixkat hortik egiten duzuen nolabait bat. Pixua dauka Ibanek gaur egongo sonido honetan, gero jarriko saiatuko gara bizen batzuk jartzen orengo Noa Sotxaren diskonen koloreari, baina badu ez, grunge edo post-grungetik zerbait, badu ez dakit new wave edo sinte giro hortatik ere zerbait, eta ez dakit horze puntutara nuki duen berak eragina edo taldeak bide hori hartu duen Natural Xamar. Bai, nik uste nahiko natural jundala dana, Bizkaia abesti berrin batzuk eta egiten eginela, ja hitz egiten eginen, ze aurrenekoa nola zuzenen gratuta da, nahiko gordin, nahi gendun aldaketa hori egin, eta esan deunaz, produzio horri buelta gehiago eman, eta pixkata eginen ja, esan ez, gehiago nahi genitula abestik landu, eta baino danan arteko, ez behare bai, baino danan arteko bidea pixkate esku eman da, akoitzak bere zeak botata, baino nahiko hori, danan artean egositako lana esango nuke izan dela. Baina produzioko fase hortan denbora asko egon ginen, eta noski horren Ibanen eskue nabaritzen da. Gehien bat horregatik, produzio fase hortan denbora asko pasan genuen lago, eta buelte asko eman genition, da, Kolore askotara iristen dira, EPE hau osatzen duten lau abestiak. Lau abestitan gauza asko kondentsatzen dira, niri momentu atutan grunge abestian, badago pasarte bat, eramaten ninduela pixka bat, ez dakit, Kalexiko, Beirut, musika fronterizo horietara, beste momentu batzuetan, 80ko pop rockeko koloreak ere agertzen dira, osagai asko daude diskonen lapikoan, ez? Kapa pioa, pista pioa grabatu nitu, baina pasada bat. Eta bai, ezkenen nik uste horregatik zuri adibidez hori iradoki dit, baina beste jende askori beste batzuk, bakoitza bere referentzietatik, ez, azten da konektatzen honekin. Saiatu geha bai pixkat, eske gaina da guk aurrekoa zan pixkatola itxigoa esan, igual rock, igual zuzenagoa, baino guk entzuten ditugun gauzak eta gure musika bizitza honetan evoluzio bat egon da baita ere, gu ja edade bat daukeu, eta orduan musika asko entzun izan deu, eta dauzkeu referentzia asko, eta, desde luego, proiektu honetako geneuken gogoa pixkat, kolore guzti horik azaltzea. Baina, adibidez grunge abesti hau, da, oain dala aurreko fasetik zetorren abesti bat, asko ze klasiko goa, baina nahi izan genduen justo klasiko horrekatio hartu eta moldatu izan da pixka transizioa aurretko proiektutik onuzkako hontan. Pixka lotura hori, baina eta horrekatik grantzi zen hori, horrekatio gure garaien, justo Joseba eta biok erga honesen jotzen genduen, gazte ginen, 14 urtekin hasi ginen, eta hori mamatu gendu, baina izan zen gure asera orduan pixkat hortaz hitzeiten do, baina hori dala gure jatorrie, baina guain beste epoka badala. Eta ez gela hor gehatu, ez? Eta orduan sonoridadeen dauzke pixkat bi kolorek, ez? Bai kutsu hori, grungena, baina baita ere nabaritzen dituzu beste zea batzuk, ez? Grunge-ari gara entzuten eta tarte txiki batean entzongo dugu entzuleak ere koka daitezen nolabait aipatzen ari garen mundu soniko horretan.
lanean ere topa ditzakegu ez, eta pixkat sonoridade horri edo mundu sonor hori referentzia ginez, bateria nolabait tradizionalagoak, akustikoago bat, ritmo kutsaren giro elektronikoago bat dutenak, hor ere, ez dakit, perkusio giroan ere, abaniko zabaletik jo duzu, badago pixkat, ez dakit, rock zuzenago hori aipatzen zenuten, ez, iraganekoago hori, zuen iraganekoago hori, baina badago mundu sonoro berriago bat ere, eta ez dakit, ze puntutan ere ematen dan, pauso hau, ez dakit, Roland Pat hori hartu, gaur entzungo dugun hori hartu, eta pixkat beste koloroietara joatzeko edo. Bueno, kasu honetan adibidez, hori dana bateria akustikoa da. Azkeneko abestiko parte baten bai daula ja pixkat elektronikoa sartuta, baina da dana akustikoa kontu da, esan deuna saiatu gea, sonido pixkatola zuzenatik atera eta pixkat gehiago prozesatu, baterie oso tapatuta grabatu da, gero asko zapaltzeko sonidoa, eta baita ere, esan dugu bezala, bateriza parte beste guzti jolasteko eta experimentatzeko gogoa geneuken, pixkat beste puntu batzuta ikisteko. Eta bateriko soinukin pixkat hori pasatu da. Laizzer lehenengo kantu bat eskatuko dizuegu, eta esango dugu kantu hau, guk elkarrezketa akustikoak deitzen diogu tarte honi, baina akustikotik ere ez dutenak izan ditugu hemen, ez dakit, Odei Barroso bezalako rapero bat basen gainetik errapeatzen, euki ditugu formato osoan, piano hutsean, gaur zuek eskainiko duzuena, zuen zuzenekotik oso gertu egongo den zerbait dela esan dezakegu. Laukotean defendatuko duzue nolabait lan hau, eta gutxi gora bera entzuleak entzungo duena pixka bat goxatu egin dugu gure laborategi ontera egokitzeko, baina formatoa entzungo dugun honetatik gertu, full ekip etorri zarete esan dezakegu, Joseba. Bai, oso gertu. Behar bada igual baterie zuzenen kontzertu iriki baten, bateria akustikoare eramango dugu, eta baina, soinue oso antzeko izango da. Txikixo gain dugu. Hori da, goxatu egin dugu, pixkate. Ondo ederki, egia esan soinu frogak zoragarri sonatzen zuen entzuleok, baina tira zuzenan entzuteko aukerare izango dugu segituan. Lehen kantu bat eskatuko dizuegu, baina kontatu behar duzu, zein izango den lehenengo kantu hori, eta kantu horren inguruan entzuleak zerbait jakiten nahi baduzue, hori ere kontatu. Bueno, lehenengo abesti honesti izena do. Eta, da abesti lasaiena. Aurreko garaien jotzen gendun, baina bere zuzeneko kontzertutan gitarrakin bakarrik, eta bajuare sartzen gendun, baina oso minimalista jotzen gendun aurreko garaien. Eta guain, erabaki gendun grabatzea, eta, lehen esan dugu bezala, beste gauz batzuk proben itun, bateri elektronikokin, bintzeten bateri diferente batekin, sinte batzuk esartu genitun, da beste kolore bat eman genion, abesti lasaie izaten jarraitzen do, baina beste abesti erdi alden ritmo pixkat esartu genion, eta nahiko politia heltu dela. Bada diskoan nolabait murgiltzeko edo datorrenera egokitzeko kantua ere, ez? Diskaren aurreneko abestie jartzeko hori ere izan zen pixkat nahi eta murgiltzen laguntzen dizulako nik uste dut. Entzuleok, hausia azalpena, honesti entzutera, doazela gure set akustikora kideak, eta Noar Sotxa laukotea osatuko da segituan. Entzuleok, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Noar Sotxa, eta lehenengo kantu hau, honesti, nahi duzuenean laukote.
reason. Look like something else. Smile, you look glad. What causes this contradiction? Desire ourselves, create kind of barrier, collateral defense, and try to express what you Hortxe bai jaun Andreok, lehenengoa entzun dugu, baina oraindik entrevista setean batu beharko zaizkigu Joseba eta Xabi hurbildu gu gana. Oraindik bigarren kantu bat entzuteko aukerare izango dugu, ezkezkatu. Entzuleok saio agurtu aurretik, baina tira, momenturik egokien ere badator edo guri asko gustatzen zaigun momentua, jantzi askoak Joseba. Ze ez daukagu Goya nominatu berri duten Kandido Urangamen gure patxean alperrik. Sarraskia. Sarraskia, letretaz hitz egiteko unea, eta Goiurik gozo prestatu ditu, behar bezala irakurri eta aztertuta. Baina errexa dira galderak, A ber, abesti batean esaten dezue, it was the 90s, good memories, a wonderful past, 80ko hamarkada zen, oroitzapen onak, iragan zoragarria, eta galdetu nahi dizuet, zerbait aukera ukiko bazen dute 80ko hamarkadako zerbait berreskuratzeko? Ze izango zen? Adine. Ala, no espero. Ez da nik ere, baina. 80ko estena musikala, ez dakit beste zerbait espero nuen, ez, adina. Gure lehenengo taldeare orduntxe sortu zen, da, oso hamarkada politxe izan zen. Magikoa dana, deskubritu duen itun gauzpillo bat, Garai hartan nahi jentzen duen biziejan, ez, dana, eta guain gutxi xego. Baina hori ere, adinaren gatik da, edo garaiak aldatu direlako? Bueno, nik uste dana junta zala, ez, nik uste garaia, noski aldatu diala, ez baina ez naiz hasiko, lehen nago asko zeo beha bizitzkin, baina, bueno, tokatu zitzaigun epoka hori, gure edade horrekin, eta gure bizipanak izan ziren oso azalekok.
Bestia bada nostalgiarik eta bat orduan, pixka bat. Bai, puntu hori badauka. Bale, beste gai bati helduko diote orain abesti batean aipatzen duzue What do we want to hide, ez? Zer izkutatu nahi dugu, beste batean We don't want to hide in our faults, ez? Gure akatsak izkutatu. Izkutatzearena abesti bat baino gehiagotan topatu dut, eta pixka bat horren inguruan hitz egitea nahi nuke, ze iruditu zait, badagoela gai bat diskoan zehar, ez? Eta badela, bueno, zintzotasuna edo zu zaren bezalakoa izatearena, eta horren inguruan jakin edut pixka bat gehiago, hori, zergatik izkutatzearena, zergatik zu zaren bezala azaltzearena. Bueno, azkenen, idazteko momentun, segurunez, hori guiko nun burun, ez? Zezaiedan askotan, zuzean bezala adieraztea, eta nahi behintzet asko gostatzen zait, eta ez naiz zola oso errez irikitzen. Eta seguronez gauzorik egon itun burun, momentu hortan. Terapia modun idatzi zen itun oso. Eta hirugarrena. Hemen badago kartonaiz hontan, bueno, you have tricked me again, you are the best as a character, ez da, gezurra esan didazu, engainatu nauzu, pertsonaia bezala igual honen azara, hemen aurpegi bat baino gehiago, keinuak, pertsona norbaitentzat zehazki zuzenduta dago abesti hau. Nik nahi nuen hemen, hola, salseo. Ja, bif pixka nahi zenuen. Baina, ez diot inoiz galdetu, baina askotan pitxatu izan, baina, ni izango oten naiz. Goiuri, gu hemen talde barruan ausartu ez diren galderak egiten, ojo. Bai, benetan, ez diot inoiz galdetu, baina. Gaira, abestionekin goza bat gertatu zait, plataformetan duen izena, eta letren... dokumentuetan izen desberdina. Beraz, beste izen bat izan zuen noiz bait. Ia gure abesti guzti beste izan. Nik uste talde gehienak... Musikarik, galenak, beti hoi pasatzen da. Izen batekin hasten dira, bigarrena, o hasierakoa, o ez dakizer, nik aitortu behar dizuet, naizela bastante etxeal teiatutik egintzalea. Eta askotan, izenburuarekin hasi nahi deke kantua egiten. Segituan ikusten dut, baina batzutan gertatzen zait, bai. Kasuntan gure kasun bentzet, askotan. Eta talde askotan ikusi dut hau, Grunge izena, berezan zizena, etzan bere... Etzan bizkan behar... Piskat onda gruntz dauketa, izena. Pasak egero esan gendu, igual ez da txarra, berez letratan beste tituloa jarri gendun. Baina gero pentsa gendu, ostras, igual erkia dirazten do nahi deuna, ez? Horrela sarraskia gaindituta legoke? Bai, zalantzari gabe. Sarraskia gaindituta, eta bigarren kantu bat eskatu horretik galetu behar dizuegu. Aipatu dugu zuzenekoan ere formatu honen oso antzeko hariko zaretela. Non ikusi izango zaituztegu etorkizunean, deia erauzatu behar diegu programatzaileei, hau da momentua zuzenekoiek erreklamatzeko edo publikoari gonbite egiteko. Bueno, igual bigarren hori ez. Zati... Oantxe ez dago ezerre, baina egia zuzeneko hori prestatzeko tarte hortan, baina intentziokin bajotzeko, baina guain ez dago ezer itxita, ez dakit oso horrexa izango danik, gurezako, ez daukegula izen bat, eta hainbeste talde eta hainbeste zera dago nuain, orduan, baina nik uste mezidola zuzenen ikustea. Mereziko du entzuleok, baina bitartean konformatu beharko duzue, oraintxe jarraian berriz ere zuzenan ikusiko ditugulako, eta gerora entzuleok arratsaldean zehar, gure sare sozialetan elkarbanatuko dugu. Uste dut gainera bigarren kantua elkarbanatuko dugula, beraz konta iguzue zein den kantua, eta berriro ere kantuaren inguruan entzuleak zerbait jakitean nahi ote duzuen. Bigarren kantua kartonaiz da, hau... ritmo aldetik bizixigoa da. Soul puntu bat badauken, ere ustez. Soul funky bizkat. Eta, abestiren mezue, hortaz egiten dugu, ez? Kartonaiz, faltsukeria eta hortaz egiten dugu. Eta... gustatzen zaizuen. Espero dugu gustatzea, bide batez entzule izan berrigu streamingez ikusten gaituztenek
oraintxer arte naizela konturatu noir sotxa gaizki idatzita genuela gure streamingen. Mea kulpa, bat horre sobran zegoen entzuleok, baina oraintxe zuzendu dugu. Bikote, zoazte gure set akustikora, baina mila esker ezerren aurretik, gaur gure horbiltzeagatik, bi kantu hauek mimoz eta gogoz prestatzeagatik, etzen erresa alako pista festa batean ere hau egitea, baina tira, lehen aipatu dugu full ekip etorrez ezkigu, beraz mila esker, eta datozela kontzertu horiek, eta ikus dezakula elkar kontzertuetan. Eskerrik asko zuei. Bai. Entzuleok, kantu honekin egingo dugu eguerdiko 12etarako bidea Noir, Sotxa eta euren Carton Ice nahi duzuenean laukote. Trick eyes, something good, something bad. Let's fly together. We have children out there. But it's always I let myself go. You don't let me scare. Keep Calm and bigarren kafea. Entzule guk agur esan behar dugu, ze iritsi dira iaia eguerdiko 12ak, eta gu hemen gaude, eneko zubiaren etoreko zara? Bai. Kasualidadez, bai. Kasualidadez? Bai, esan nuka baietz. Kasualidadez edo esan egin dizugulako etortzeko? Bai, esan egin dizugulako. Gu bihar hemen egongo gara, eta espero dugu entzule zuek ere emon egotea gurekin. Egunero bezala, astelenetik ostiralera bezala, naiz irratian. Bihar arte!
Calm and Bigarren kafea.